Zine ingo dezutik arreko. Hau gertu manu borobil batean. Basartuko da. A Mikel, erakutsi. Juane. Bukatu dut, lurra. Hau kontinenteak eta itsasoak dira. Orain, barrutik moztuko dut geruzak ikusteko. Hau lurra zela da. Ozeanoak eta kontinenteak ikusten dira. Eta orain, barrutik ikusiko dugu. Barne nukleoa, kanpo nukleoa, eta mantua, eta lurra zela.